eta irakaslea klasean daude. Irakasleak esaten du. Beno ba, ikasle maiteak, aurten ere laburmetrai bat egin beharko dugu, ezta? Nik ez dut nahi, oso neketsua delako. Ni oso lotxatia naiz, eta ez du kamera aurrean agertu nahi. Ni ez da ere, gizakiak oso aztergarriak dira. Gure mundu euskaldun honetan alaiago bizi gara. Agertu gaitezke benetan garen bezalakoak. Laburmetraiak gizakiak bakarrik egiten dituzte. Baina ardoari buruzko laburmetrai bat egitea ez legoke gaizki. Ez, zuk hori ardoa gustuko duzulako esaten dizu. Baina pentsatu nolako lau handia den laburmetrai bat egitea. Martxelo ardozale handia da, eta honela esaten dio Maiderri. Pixka bat edaten dudanean, oso gaizki nabilanean. Niretzat, kaltegarria dela konturatu naiz, eta ustea erabaki dut. Edaria? Ez, lana! Nik ardo batzuk edanez gero edozer egiteko prest.